musika zuzenean telebista saioa Arrazolara etorri da gaurkoan, Era Batera taldea ezagutzera. Anboto mendiaren magalean dute entxegu lokala, eta bertan grabatu dituzte disko berriko kantu guztiak. Ezagutu ezagun barnetik, Era Batera talderen disko berria, Izpi galdua. Haien baimenik ez dugun arren, jarraitzen dugu amesten. Irribarrea dugu, badakizu. Zuri begira geldituko naiz, nirekin gera zaitezen. Sei kantuz osatua dator Era Batera taldearen disko berria. Pandemia garaian idatziak izan dira kantuak, eta 2020 urte amaieran grabatuak. Uste dut errezagoa izan dela funtzionatzea era horretan, ez? Sei abesti egitea eta ez 10 egitea. Denboraldetik ez dugu denbora gehiegirik eduki, eta nik uste dut, diska talde guztietan gertatzen da, ezta abesti asko dauzkasunean lan handiagoa da, nekezagoa da. Batez ere izan da, bagenela gogoa orain ateratzeko zerbait. Eta materia bageneukan egiteko bederen bizpairu kanta gehiago, bagenetuen baseak eta landuz pixkat eta denbora pixkat pasatuz lortuko genuen. Baina izango zen pixkat dena atzeratzea pixkat gehiago, eta uste dut urte berezi horretan hori pandemiarekin hori dena blokatu zen, eta erabakia izan da batez ere momentu batean gure hartan pentsatzea. Zer egiten dugu? Etxoten dugu hori dena pasatzea, edo pasatua izatea, edo ia pixkat itxaropen pixkat baten dugu egoarari eta zerbait ateratzen dugu eta pixkat desafio bat bezala hori izatea egiten dugu diska bat, aurkeztuko dugu zuzenean eta pixkat destinoa provokatu ez azken finean. Eta hori zen pixkat gogoan ustez denon artean zen aurrera joatea eta zerbait provokatzea ez egotea berriz ere geldirik etxean zakigu zenbat denboraz hori amaitu arte. Era Batera taldea Gaizkaren ekimenez sortu zen. Berak idazten ditu kantuen melodiak eta abestien hitzak ere. Gatibu taldean bateria jotzen du Gaizkak, baino disko honetan gitarra izan du lagun kantuak sortzerako unean. Abia puntua gitarra da, esan nahi dute, nik gitarra jartzen dut gainean eta horrekin hasten naiz. Suposatzen dut, bateri jole bezala, badaudela intrinsekoki edo barruan barneratuta dauzkadan erritmoak edo olako figura erritmikoak eta ez dut kostiente pentsatzen horretan, ez? Baina gitarrarekin, ez naiz bat ere abila, baina konposatzeko erabiltzen dudanez, suposatzen dut hor ritmika badagoela, ez? Baina batez ere gitarrarekin egindakoa da. Batzutan pianoa ere bai, baina gitarra. Gitarratik hasten da, ala ere egia da, agertzen dela pila bat bateria dela eta bada erritmo bai gitarra riffetan, baita ere ahots melodietan eta hitzak kokatzeko maneran eta hori, badagoela erritmo lan bat, igual edozein gitarristak ez dukena, bai ziur aski bateri jole izateak ekarri duena. Gainera, gertatzen dena da, bateria, pizkat maketatu edo diseinatu dut azkenengo gauza bezala. Niretzako izan da, ostia, bateria bat grabatu behar dut. Hau joko dut eta jazta, ez diot berezko garrantzirik eman. Gatibun gauzak errolak oso finkatuta daude, esan nahi dut, nik ez ditut kantuak espreski sortzen, hori badago rol definituak. Hau izan zen, eta nik horrela sentitzen dut, izan zen holan bapateko loraldi bat, abestien sorkuntza bat, ez zen urtietan ideiak prestatzen eta batzen egon naizena, ez? Izan da, bapatean min batek eragindako hori loraldi bat edo sorkuntza bat, ez? Eta hori izan zen hastapena, abia puntua, eta gero Jurgi, Beñat eta Mikelekin abesti hauek partekatzea, haiei bidali, eta hortik hasia horre eren zen, ezta? Kantuak idazteaz gain Gaizkak egiten ditu ahots melodiak ere. Gerora Jurgik bere ukitua eta izaera ematen die Gaizkak eraikitako zirriborroaren gainean.
Bai, nik egiten dudana da, melodiak egin eta gero Jurgik noski batzutan eramaten du bere naturalerena, bere mundu horretara, ez? Batez ere nire limitean arabera, Bueno. batzutan node gauza batzu ez zaizkidala naturalak eta pixkat hor moldatzen du pixkat. Orokorrean edutzen zait nahiko Bai. hori fidela egoten da maketetako bertsonetik. Ez dugu hainbeste hunkitzen azken finean, saiatzen gire interpretazioa lantzen, pixkat emateko intentzio bat kantuai, ez melodia edo ritmoa aldatuz, baizik eta hori intentzioa hori landuz eta pixkat gaizkarekin hitz egineazia nola ikusten duen kantatzeko manera eta nahiago duen lasaiago izatea edo azken finean melodia bera ez dugu hainbeste hunkitzen. Eske Jurgik dauka erregistroa handia, nahi dut, grabeetan badauka hor samurtasuna eta sentimendu asko, oso polita abesten duena eta gero gora ere egitea posible du oso potente eta oso energikoa, orduan paleta kolore handia dauka eta horrek ematen du melodia politak eta bide desberdinetatik joatekoak, ez? Beti gustatu izan zait esperientzia berriak bizitzea eta azken finean hori ere erabateren bidez hori bada. Azken finean da beste talde bat, nun ez dudan tresnarik jotzen, beraz bakarrik ahotsan hori mugatzen naiz eta murgiltzen naiz eta azken finean plazer bat da eta biziki interesgarria da lan bezala, eta azken finean beste norbaiten melodia kantatzeak ematen dizu aukera ere ohartzea zer egiten alduzun, zer egin nahi duzun, zer ondo zaizun ala ez, eta badu bere interesa, fijo. Taldearen lehen diskoa Antipodetan izena eraman zuen. Aurkezpen emanaldi batzuk eskaini eta gero iritsi zen pandemia gurera. Gaizkaren egitasmoa talde bilakatu da denborarekin, eta hori nabari da disko berri entzuterakoan. Hastapena izan zen pixka bat, Antipodetan diska hori aurkezpen bira bat egin, baina ez genekien gehiagorik egongo zenik ala ez. Esan dut, aurkezpen bira egingo dugu, diska aurkeztu, disfrutatuko dugu eta gero ikusi genuen, bazegoela hor mamamia, bazegoela hor gauza interesante bat eta erabaki genuen jarraitzea. Eta egia da, naiz eta eskarmentua izan musika munduan, izan da pixkat atzera bueltatzea. Esan nahi dute kontzertuetara joan, jendegi bitxi ikusi, gauzak borrokatu behar, oraindik ere horrela jarraitzen dugu. Baina, sentsazioa oso ona zen. Zerotik hastea berriro badu bere sentsua. Zen esperientzia bezala ere benetan musikara bueltatzea, eta kontutan hartzea egiten duzu musikalki eta nola eraman jendea zure musikara. Eta batez ere uste dut lehen disko horren puntu ona edo izan zen diska landu genuela lauen artean, beraz Gubiok eta Mikelekin. Eta azken finean aurkezteko zuzenean diskaren aberastasuna edo mantentzeko hartu genuen beste gitarra bat, Josu eta Miguel teklatuetan sartu ziren. Eta osut hor dela, niregatik bederen, hor dela benetan hasi abentura hori. Eta hor talde bat osatu da, eta osut hori dela nabaritzen dena gaurko diskan, da azken finean 6 hartan montatzen dugun talde hori, eta naiz eta baseak, oinarriak berak egon, gaizkak sortutako maketak, iruditzen zait gaur egun nortasuna ematen diona taldeari, da 6kote hori eta horrek plazer ematen dira. Nik ideiak proposatzen ditut, kantuen ideiak, baina gero talde guztiak jantzi egiten du abestiaz. Hala ere, kantak nagusiki estudioan egin edo burutu, hala ere gehienak edo base gehienak edo idei gehienak landu genituen bizkat entsaio lokalean. Eta hori ez zen pasatu lehen diskan. Eta uste dut horrek ere baduela bere ekarpena diskan nabaritzen dela hori, da zerbait hala ere jo duguna zuzenean, gela batean, lokal batean grabatu behin olean, eta horrek aldatzen ditu gauzak. Izpigaldua diskoak musikalki badakar garapen bat, debuteko diskoarekin alderatuz. Lehen pop musika nagusi zen tokian, rock giroak nabarmentzen dira orain. Orain ikusi ematen du aldaketa izan dela diska batetik bestera, nik uste aldaketa izan dela lehen diskatik zuzenekoetara jadanik. Eta jendea etorri dena gure kontzertuetara hastapenean,
hori zeuen jendeak. Ez ziren, ikustea eta ze indarra baten jo zuen eta ze goi hona ikusten zuen artean eta segituan uste dut sentitzen zela rock talde baten energia hori. Eta uste dut hori saiatu girela mantentzen diskan eta horrengatik joa aldaketa musikala. Zuk esan bezala, ja badauka talde izaera bat, badakizu jartzen duzu edozein abesti pinita, badakizu era batera dela, eta hori nik uste dut horrek ematen dio pixka bat zentzua eta garrantzia taldeari. Baina hori abesti pixkat desberdina daude diska honetan, batzuk rockeroagoak, arima diska zabaltzen duen abestia badoa pixkanaka gorantza, nola bukatzen den diska ere, amets egin ere pixkat uste dut dela olako hasiera eta bukaera hori eta bitartean dauden abesti rockero horiek. Normala da, azken finean gure mamia dela rocka egitea eta hain ongita, hain beste ezagutu dugun musika mota hori jotzea, baina bai Donori bezala influentziak eta eraginak ezberdinak ditugula eta normal da ere hori pixkat agertzea gure kantuetan. Ilunetik argira egin du taldeak disko berri honetan. Iluntasunean argi izpiak ikusten dira, eta esaterako hitzetan eta musikan isla izan dute. Esaldi hona, iluntasunean beti dago argi izpi bat, eta guk diska honetan argi izpi hori, izpi galdu hori hartu dugu, eta nik uste dute energiaz bete gaituela, eta hori izan dela gure pixka bat, gure norantza. Antipodetan diskako letrak, hitzak orokorrean ilunagoak dira, hori, minetik, saminetik aterata daude. Eta honetan, samin horrek jarraitzen du, pixkat toki txikiagoa dauka eta horrek gutxi dut espazio gehiago kantu edo letra argitsuagoak eta positiboagoak edo pixka bat min hori aldenduta, min horretik aldenduta. Nik uste dut diska honetan bilatu dugula ere soinu ilunagoa, baina aldi berean olako soinu borobil bat, iluntsuagoa dana, baina aldi berean abesti rockeroetan badaukala hortzak erakusten dituena, baina era pausatu batean. Azalasi motoriek dauka bosta sola egin gabekoa neski esandakoa Orbela kantuan Delirium Tremens taldeko Andoni izan dute lagun. Bere ahots urratua ederki uztartzen da Jurgiren melodien ondoan. Kantuaren letrak hitzak idazten nengolarik, estrofa batek esaten du ikusi egin barik ez dagoela ikasterik, ezta. Eta zenuen, hor Andoni dago, eta ikusita ikasi kantua eguneko egunean, ezta. Eta, dudetan egon ginen, deitu ez, baietz izango du, ezetz, zentzua dauka, ez dauka zentzurik, eta azkenean erabaki genuen baietz. Eta bera egia esan behar bada, lehenengo momentutik baiezkoa zen zuen, bera apuntatzen zala movida hauetara eta oso pozik, eta hor ikusten da ez, oso zerbait berezia dauka bere ahotsak eta bere kolaborazioak. Ikusi egin barik, ez dago ikasterik, entzun aldi egon. Agur esan dizut, joatan ikusi zaitut, urrun.
grabaketa egunean ez dengoen hemen, ez duen ikusi, baina gero baitu gezen bideoa egitera, eta azken finan hor ezagutu nuen nik personaki, eta baten du oso indartsu eta oso formal, eta egurra emateko prest. Eta gainera ikusten zaio musika maite duela, eta gustatzen zaiola musika mundua, gustatzen zaio lagunak egitea, gauzak partekatzea, eta hori da musikaren gauzariko berena. Lehen diskan jadanik hori agertzen zen, bigarrenan ere agertzen da tematika hori pixkat ez zahartzearena, baizik eta denbora pasatzearena edo, eta beraz hori beste beranaldiko norbait egotea gurekin bai kantan, bai bideoan oso polita zegoen, eta momentu hori beraekin partekatzea izan da kristona. Diseinu ederrean bilduta dator izpi galdua digipaka. Ramon Zabalegi artistak landua da, eta zalak ederki erakusten du, barnean gero topatuko dena. Diskaren diseinua Ramon Zabalegik egin zuen, prestatu zuen, eta prozesua gustatu zitzaigun, zenta azken finean usaian berarekin egiten den bezala. Ideia zen bidaltzea musikak eta letrak, eta berak sortzea zerbait sentitzen zuen arabera. Ramonek, Jurgik eta Bainik konziditu genuen hirurok izpigalduaren kontzeptu horrekin, ideia horrekin. Eta berak Ramonek oso ondo isladatu du eta egin du margo bat biziki gustatzen zaiguna. Argazkia portadera ikusten diozu edonori eta denek esaten dute oso polita dela eta kamisetak egin ditugu. Erabatera ez da denbora tarte bateko egitasmo puntual bat. Talde izaera hartu du egun, eta hori nabari da talde giroan. Entseguen garrantzia aipatzen dute, banda baten atzean dagoen guztiaz gozatzeko aldarria eginez. Gaur hona zuek etorri zarete guri bizita egitera eta gaurko eguna guretzako opari bat da, esan nahi dut. Lagunekin elkartu, musika jo, batera bazkaldu, hitz egin, barreak bota, kontatu gauza, gero jarraitu jo, esan nahi dut, hau guretzako opari bada eta horrekin ja nahikoa da. Eta uste dut erabateran egiten dugula pixkat bidea beste sentsuan, pixkat berriz garantzia ematea elkartzeari, entsaioak emateari, gaur bezala eguna pasatzea denok batera eta ondo pasatzea. Eta uste dut horrek importantzia duela. Azken finean musika egiten da ere zerri partekatzeko zure taldekideekin. Gero jendetzea etortzen bada kontzertu dara, hobeto. Zuzeneko emanaldiak dira taldearen hurrengo erronka. Bilbon hasi zuten bira apirilean. Datozen asteetan Gernikan, Donostian, Tolosan eta Laudion izango dira. Niretzako izan zen opari bat bezala lagun eta musikari hauekin diska bat egitea. Gero aurkezpen bira, gero talde bezala, seikote bezala. Gero ja talde izaera dauka. Bigarren diska bat dago. Ibilbidea badirudi oparoa izan daitekela eta nahi duguna da jarraitu abestiak egiten eta kontzertuak egiten. Egia da, lehenengo diskarekin ez genuela gehiegirik egin, gure taldekin ere lanpetuta geundelako, ez egoen tarte gehiegirik. Baina nik uste dut diska honetan ari garela somatzen edo feedbacka handiagoa da, jende gehiagoko ezagutzen ari da taldea, nire ilusioa, nire esperantza da jendeak taldea ezagutzea eta kontzertuak egitea. Izpigalduaken kontzertu bira Bilbon hasi genuen eta gero maiatzean egongo gara Gernikan, Donostin, Tolosan eta Laudion. Eta badauzkagu hor beste data posible batzuk eta, ia... Ostapena baizik ez da. Hori da.